Bale, eskerrik asko Naroa, zure aurkezpenagatik eta besterik gabe hasiko gera garatzen gai hau. Egia esateko 15 minutu denbora oso gutxi da azaltzeko nonbaiteko hain luzea den gauza, baina saiatuko naiz nonbait alden gauzak importanteenak azaltzen. Esateko, bueno, garai hartan izan zen giroa nonbaiteko golpe militarra eman zanean zan bat ere lasaia ez estatuan, ez Euskal Herrian, adibidez, komenta dezakegu, adibidez, Asturiasko matxina da, hogeita hamalauean izan dako matxina da, egia da Euskal Herrian edo Gipuzkoan ez zitun hainbeste jendearen bizitza kostatu, baina hala eta guztiz ere, bai izan da gogorra, izan zan gogorra, pentsatu dezagun bakarrik, lareun persona, baina gehiago berez detenituak izan ziren garai horretan Gipuzkoan, eta kondenak nahiko gogorra jaso zituzten. Gero etorri ziren hauteskundeak Gipuzkoan, 36-en, eta, bueno, eman zuten emaitzak, adibidez, Donostian Ezkerrak irabazi zuten, bat, Gipuzkoan PNV, EAJ irabazi, eta eskuinaren botoak igo. Une horretan, golpe militarra prestatzen ari zan, argi eta garbi ezaguna dira, nubaiteko, mugimenduak, adibidez, Sain Rodríguezen Mussolinirekin izan dako, nubaiteko, bilerak, lortzeko armak, garai horretan, ja, gauzak, zen esanik ez Nafarroan ere, Karlisteekin, ja, prestatuta zegoen, martxan zegoen, golpeko lehenengo mugimenduak. Golpe, nubait, ustailak amazazpian, erengo mugimenduak izaten ziren Melillan, horiek iristen dira, ja, notiziak iristen dira Donostiara, eta, bueno, adibidez, Gipuzkoan Irujo eta Lasarte Artola Goikoetxea gobernadore zibilarekin elkartzen ziren, eta nubait, ja, azten ziren lehenengo mugimenduak. PNV une horretan aurkezten du nota bat, bait, Irujo berez eginda errepublikaren alde, horrek ekartzen ditu tirabira batzuk bere partidu barne, eta nunbait azten dira, ja, ustailak 19, komandantzia militarrean, ja, azten dira lehenengo erasoak, milizianoak, ja, lortu dituzte arma batzuk, eta ja, azten dira tiroketa batzuk, gutxienez gutxi, baina oraindik ja, azten ziren. Hor agertzen da Vallespinen figura, Vallespin da golpista sutsu bat, naiz eta molaren persona ez izan Donostia, hortarako da muslera generala, baina bait Vallespin bai da baita konfiantza, erdi konfiantzako persona bat. Nunbait, Carrasco egitzaten dio Vallespin juteko komandantzia militarrera, Vallespin eta Leoz badoaz ara, eta tiroketa batzuk bule barrean izaten ziren, eta une horretan ja soldatu bat bait, hilik suertatu zen. Radio San Sebastián une horretan ematen du golpistaren aldeko deialdi bat, nunbait Carrascoren izan baliz bezala, naiz eta Carrasco une horretan ez izan nunbait konspirazio nunbait deklaratua, baina ematen du dirudienez trama zibilari leporatzen dioten nunbait deialdi hori. Bueno, jarraitzeko nunbaiteko azkar, bak ez dugu denbora askorik. Ustailak 19 aginde batzorde bat junta de autoridades nunbait legaltasun errepublikaren aldeko junta de autoridades aginde batzordea eratzen da, hor parte hartzen dute alderdi politikoak, sindikatuak, partido politikoak, eta ja partido eta sindikatu batzuk hasten dira ja bere miliziak nunbait antolatzen. Ustailak 20 Augusto Pérez Garmendiaren figura agertzen da hor, estatu nagusiko komandantearen zuzendaritzapean, Gasteizera juteko kolumna bat antolatzen da, hasten da antolatzen, bait golpe, bait garaitu den Gasteizeranen aurre egiteko asmoarekin. Kolumna hori ateratzen da 21-an, Pérez Garmendia eskatzen dio Vallespini bait tropak Loiolatik ekartzea, jakina Vallespin golpista denez, uko egiten dio bidaltzari tropak eta kainoiak, eta gelditzen da nunbait kuartelan. Hoiek juten dira bai Gasteizera, eta
une horretan, bai, Espinik jartzen du martxan ja kuarteletan, hiria okupatzeko plan bat. Hor argi eta garbi azaltzen du plan bat, matxinatuen, berarekin matxinatu dauden beste militarrekin, martxan jartzen du hiria okupatzeko plan bat. Ipintzen du bateria batzuk polioen eta metzagainan, bait, bombardeatzeko, gutxienez aukera ukitzeko bombardeatzeko hiria, beharko balitz kasuan. Nunbait, benetako gatazka Donostia inguruan ematen da ustailak 22 eta 23an, eta, bueno, barnetik Vallespinek bidaltzen du, ordena ematen du, agindu ematen du, ateratzeko kolumna bat, Arana kapitainak gidatuta, hori doa Urbieta eta Prinkaletik, batzuk iristen dira, tropa horietako batzuk iristen dira Maria Cristina, komandantza militarrera, gaur egun goikoa jauregia, Maria Cristina, eta hor, batzuk okupatzen dute toki hori. Baina berez, gatazka berez planteatzen da Larramendi kalearen inguruan, hor inguruan zegoen zenetekoen egoitza, eta zeneteko militanteak, zenetistak, aurre egiten die tropa horiek. Eta hor, izaten dira, tiroketa fuerte bat, zaurituekin, hildakoarekin, eta bar. Bitartean Pere Garmendia bidaian dago Gasteizera eta enteratzen da Arrasaten Donostiako egoeraren berriak jasotzen ditu eta Aibarren erabakitzen du nunbait bueltatzea Arrasatetik, bueltatzera Donostiara. Elkartzen zaiek kolumna bat, Bilbokotik bidalitako kolumna bat, 166 soldadorekin eginda eta guardia asalto horrekin Alferez den Justo Rodríguez, Rodríguez Rivas zuzendaritzapean, eta iristen da Donostiara. Iristen da Donostiara, batzuk etortzen dira trenez, beste batzuk etortzen dira errepidez, eta nunbait hartzen dute matxinatuei, hor Larramendi kalean daudenak, bi zuen artean. Alde batetik daude zenetistak, besteak daude etortzen dira Baskongadosetako geltokitik. Hor, militarrak matxinatuak aurkitzen dira bizu zuen artean, eta nunbait, bueno, etxi behar dute, eta bueltatu behar dira Loiolara, nunbait. Gelditzena, beraien eskuetan Nautiko, komandantza militarra, eta Hotel Maria Cristina. Egun horretan, bukaeran, ja, zeditu, utzi behar dute Maria Cristina bakarrik gelditzen da bere eskuetan, eta ustailako 23an, Maria Cristina ere, nunbaiteko errepublikaren indarren alde dauden indarren eskuetan erortzen da Maria Cristina eta detenitzen duten jende guztiak. Bere eskuetan gelditzen da bakarrik, beraien eskuetan, nunbaiteko matxinatuen eskuetan, bakarrik gelditzen da kuarteleko, Loiolako kuartelak, eta ustailako 24tik, 28ak arte, hor borroka nunbait egiten da inguru horretan. Bombardeatzen da, izaten da bombardeatuta Loiolako kuartelak, baita abioidez bombardeatuak ere. Azken finean, Karrasko, barkatu, Vallespin eta beste matxinatuak ikusten dute gauza oso zaila dutela. 27an, Karrasko, Vallespin eta Erce komandantea Amilibia, Irujo eta beste diputatuekin elkarrizketoto ondoren kuarteliko sarreran, nunbait hor errendizio baldintzak aritzen dira. Eta gau horretan, 27an, Vallespinek hanka egiten du, ies egiten du kuarteletatik, eta 28an gauzatzen da kuartelako errendizioa, eta hor hartua izan ziren, detenitu izan ziren, bai Karrasko, eta beste 68 militar ofizialak egin bat, ia militarrak. Gatazkako horiek, eguna horietako gatazka, batez ere 22, 23ko gatazkak, kostatzen diete bizitza, iturri desberdinak daude, baina kalkulatzen da, 140-tik 200 arteko persona galtzen dute bizitzak, osake, ez da, nahiko fuerte, gizakostuan nunbait. Zeneteko indarrak, nunbaiteko zenetistak, nunbaiteko horiek bakarri galtzen dute, iturri batzuen arabera 40 eta 50 persona zenetistak bakarri izaten dira. Arrazoiak asko dira, nunbaiteko zegatik, hori horrela bukatu ziren gauzak, baina, en fin, ez dago hortarako denborarik, agian gero debatean izango dugu denbora pixka bat. Une horretan, irikitzen da tarte bat, nunbait tarte errepublikarra, errendiziotik irailak amairu arte, nun fascistak, frankistak sartzen diran Donostia,
eta hor antolatzen da Junta de Defensa de Gipuzkoa, komisariez osatutako Junta de Defensa. Hor dago gerrako komisaritza, nunbait Jesus Larrañagaren eskuetan, orden publiko, lana, finantza, interesgarria, finantzako komisarian lana, imazen eskuetan, jakiten bora ez dugu izango ziurazki. Komandantzia militarren nunbait Augusto Pérez Garmendia gelditzen da, jakina Carrasco preso dago, eta Augusto Pérez Garmendiaren eskuetan. Augusto Pérez Garmendia, jakina denez, galtzen du bizitza, 28an Errentiako frontean, eta Errepublika bialtzen du Madridetik Alberto Monto, estatu nagusiko komandantea, eta beranduago San Juan komandantea, komandante militarra bezala. Milizian hasten garai horretan ja antolatzen, abuztuan Eusko Gudarosteako izena eman duten konbokatuak San Bartolome komentuan hasten dira ja hor biltzen, amairuan Izquierda Republicanako milizian osatutako batalioia, amalauean Juventud Socialistas, eta bar, eta bar. Bueno, nunbait jarretzeko azkar, periodo horretan izaten dira gertakariak jakina periodo republikarrean, adiez nabarmentzekoa izango lirateke adibidez abuztuak amairuan eta 18an bombardeaketak, Almirante Cervera eta Espainiak gerrauntzi frankistak bombardeatzen dute Donostia, hor persona ugari hiltzen dira, eta horren ondorioz izaten dira epaiketa militarrak errepresalia moduan argita garbi, eta militar errebelde batzuk epaituak eta fusilatuak izan ziren Donostian. Hori, bueno, horrela jarretzen du dena, bukatu arte periodo republikarra nun frankistak amairuan sartzen diren. Bueno, ez dugu denborarik jakina komentatzeko operazio militarrak nola bukatu zen hori, baina amairuan bukatzen zen. Eta une horretan hasten da errepresio frankista. Errepresio frankista, komentatzeko adibidez Pedro Barruso idazlearen obrak bere obretan komentatzen duen datuak, berak esaten du Gipuzkoa biztanlegoaren 10%-ak sufritu zuen errepresio frankista zuzenean, modu batean edo bestean. Hori da kopura handi bat. Ze bideak izan zuen frankismoak nunbaiteko bere gogortasunen nunbaiteko aztarnak usteko justizia militarra eta garbi. Eta justizia militarra baino lehenago izan zen errepresio beroko mota bat. Eta hori nunbaiteko eredu bat agertzeko, komentatuko nuke bakarrik, Beasaingo kasua adibidez, uztailak 27an Beasain okupatu izaten da, eta hor bertan, egun bertan, eta horrengo egunetan fasistek, frankistek, afusilatzen zituzten 60 persona. Horietako, kuriosoki, horien artean, batzuk frankistan aldekoak ziren, adibidez Andres Izagirre kasua, komentatuko nuke, zirkulo tradizionalista presidentea. Horrek zabaltzen du Gipuzkoan berehala nunbaiteko frankistaren afusilamenduaren bildurra. Eta aipatzekotan datu bat, esango nuke bakarri Andoainen 160%-ak ateratzen da iritik bildurraren gatik, frankismo ematen dion bildurraren gatik. Frankistak 28an, uztailako 28an, justu Beasain erortzen danean egunean, Burgoseko Junta de Defensa Nazionalek aldarrikatzen du estado de guerra. Eta estado de guerra ekartzen du automatikoki justizia militarrak ordezkatzea, ohiko justizia horrek ekartzen du ondorio guztiarekin. Nunbaiteko prozedurak bihurtzen dira sumarizimotan, defensako eskubide guztiak edo asko murrizten izaten ziren, elegiteko eskubidea oso murriztuta edo ezinezkoa bihurtzen da, eta orduan horrek nunbaiteko komplikatzen ditu gauza asko, eta bihurtzen da nunbaiteko justizia oso gorra. Bueno, pasatzen jate paper bat esan ez, pasan ez zela denboraz, eta, bueno, errespetatuko asmoz, gauza asko dago esateko, espero dut gero agian nunbaiteko aukera izango dudala, eta pasako diot hori urrengoari. Eskerrik asko. Txalo bat, Juan Mariri. Sentitzen dut, Juan Mari, ez da presa sartzearen, baina beste lau atzetik eta bestela 15 minutukoaniko zurrera mango dugu.
Beno, orain bigarren izlaria dugu, Julia Monge da bera, Intxorta Elkarteko kidea, eta gaur berak jorratuko duen gaia 1936-1937, resistencia en el Valle del Deba, frente Escalamua, Kondia eta Intxorta, y la mujer, la guerra y la resistencia. Hortan zehaztuko du pixka bat, berak gaur kontestu politiko-sozial hortan oinarrituko dugun, ba, debatetxo hori. Bueno, atxaldeon, eskerrik asko, tortzeagatik. Valor, miedo, sufrimiento, dignidad, impotencia, injusticia, modelo, tragedia, soledad, llanto, lucha, futuro. Son palabras que intentan definir lo que miles de mujeres vivieron, sintieron y padecieron durante los años de la ofensiva franquista y su posterior dictadura. Palabras que muestran la crudeza de una vida que les fue robada, ultrajada y definitivamente truncada. La Asociación Intxorta 1937, Culture Elkartea, recoge en el documental, un relato con voz propia a través de los testimonios directos de 16 mujeres y un hombre que cuenta la historia de su madre, que fueron testigos de lo acontecido. El objetivo, renombrar y hacer visibles las memorias femeninas, insertarlas en la memoria social y colectiva para que puedan pasar a formar parte de una historia común, igualatoria e inclusiva. En mi exposición, ya que el formato no permite por su duración el visionado del documental, que nos hubiera gustado traer pero no se ha podido, es largo, dura una hora y pico, recojo en la exposición recojo aspectos fundamentales un poco de lo que fue el eje principal del documental. Y comienzo con un repaso rápido de lo que supuso la Segunda República, porque es importante para luego, primero saber lo que supuso, para luego saber, coger un poco mejor lo que se perdió, o lo que pudo haber sido y no fue. Tras una legislación, en la Segunda República, tras una legislación que fomentó la igualdad de género y aprobó el 1 de octubre de 1931 el derecho al sufragio universal. De manera general, las mujeres vascas fueron las primeras en votar para el referéndum sobre el Estatuto de Autonomía en noviembre de 1933. Se seguía con preocupación si estarían preparadas para asumir su responsabilidad y, por primera vez, se les llama a votar aludiendo en los carteles y en las proclamas a sus sentimientos y a su corazón. Un fuerte matiz conservador y la defensa de la familia tradicional convivían con el deseo de libertad. Todo estaba por hacer y, aun con dudas y dificultades, se iban perfilando los sueños de un futuro más justo. Nacen organizaciones de mujeres con tendencias y postulados diferentes: mujeres socialistas, el círculo femenino, mujeres libres, mujeres del POUN, mujeres antifascistas, que luchan por la igualdad de género, el laicismo y la equiparación laboral y salarial. La compleja relación entre subordinación social y capacidad de actuación de las mujeres como agentes sociales tiene un claro exponente en Emakume Abertzale Batza, que en el primer bienio republicano agrupaba a más de 20.000 mujeres. La asistencia social, la cultura, la divulgación del ideario nacionalista y, sobre todo, la formación fueron, entre otras, las principales tareas que acometió, logrando introducir el euskera en las ikastolas, en la enseñanza. Estas labores no sacaron a la mujer de un segundo plano en aquella sociedad, pero sí consiguieron intensificar la conciencia femenina. Las organizaciones femeninas no se limitan a las mujeres de izquierda y nacionalistas. Las tradicionalistas también se organizan defendiendo sus valores. El grupo más representativo es la agrupación femenina tradicionalista conocidas como Margaritas. Igualmente, en 1934 se funda la sección femenina con su responsable Pilar Primo de Rivera y su ideario político fomenta los valores tradicionales que evocan la figura de la madre y de la esposa sumisa como prototipo femenino. En un ambiente de reivindicaciones y cambios, las tensiones se suceden en el plano político y también en lo social. Entre las familias obreras, los bajos salarios impedían unas condiciones de vida digna. Y esta es la señal para la revuelta el día 5 de octubre de 1934, la denominada Revolución de Octubre, que lo que buscaba era proclamar la República Social. Las mujeres, ya entonces protagonistas anónimas en esta situación, fueron víctimas directas de los acontecimientos y de sus consecuencias.
Si las condiciones serán escasas, hasta entonces en muchos hogares van a ser solo ellas las que afronten el día a día, silenciosas pero organizadas. El 16 de febrero de 1936 se celebran las terceras y últimas elecciones generales de la Segunda República. Faltaba poco para que las incipientes esperanzas de cambio para la mujer quedaran ahogadas. 5 meses después, el 17 de julio, los poderes fácticos de la España tradicional se alzan en armas contra la República Democrática. La resistencia al golpe militar en Debagoyena dio comienzo el día 18 de julio. Centenares de personas se inscriben voluntarias en las milicias. Hombres armados con escopetas o pistolas requisadas y bombas de mano realizadas artesanalmente se dividen en 2 grupos. Mientras unos hacen guardias en los montes que dan hacia Araba, otros acuden con la columna Mondragón el 22 de julio a Donostia, participando hasta el día 28 en los combates del Hotel María Cristina, el Casino y los cuarteles de Loyola. Como ha explicado ahora perfectamente Juan Mari, 5 personas de estas, 5 mondragoneses, murieron aquí. Participaron también en la toma de Araya el 11 de agosto con la liberación de los presos de esta localidad y en la defensa de la zona de Lasarte. Ya en septiembre, el día 20, el ejército fascista hace la ofensiva hacia la población civil de nuestro valle. El 24 será sobre Arechavaleta y el día 25 lo hacía sobre el último bastión de los defensores de Mondragón en el monte Kurtzetziki. Ante la imposibilidad de detener a la fuerza enemiga, con mucho mejor armamento, los republicanos se retiran a Campázar, Elgueta y Murugain. El 4 de octubre, los sublevados lanzan su ofensiva contra la línea Inchorta-Campázar, pero con las nuevas armas que habían llegado unos días antes, se rechaza el ataque. Tras esta derrota, los sublevados paralizan su ofensiva. Unos días después, el 7 de octubre, se constituye el primer gobierno vasco y se aprueba el Estatuto Vasco, conocido como Estatuto de Elgueta. A pesar de que en el Alto Deba había huido más del 60% de su población, los sublevados comienzan a detener a personas civiles en todas las localidades. Los fascistas llegaron a fusilar a más de 60 en los meses de octubre y noviembre. Entre las personas fusiladas había 5 mujeres. Las 5 fueron asesinadas en Oiartzun sin ser juzgadas y una vez puestas en libertad. La primera, Emeteria Aramburu Zabala, de Escoriaza, a finales de octubre, y las otras 4, mondragonesas, Francisca Oianguren, María Areitio, Paula Mújica y Florencia Olaza Goitia, esta última embarazada de 6 meses, en la madrugada del 5 al 6 de noviembre. La siguiente ofensiva general de los golpistas dio comienzo el 31 de marzo de 1937. Esta vez contaban con el apoyo de tropas alemanas, italianas, moras y algunos rusos blancos, pero sobre todo con un ingente arsenal militar, aviones de bombardeo, cazas, cañones, obuses, etc. El Estado Mayor franquista manda el siguiente parte a sus tropas. Decía así: Operación Vizcaya comenzará día 31 de marzo, si hace buen tiempo. Tras soportar durante horas el bombardeo de los yunkers alemanes, saboyas italianos y de las baterías fascistas, su infantería es derrotada por los milicianos del batallón Dragones al atacar en Untzilla y Murugain. Ese día, en Arechavaleta, son enterrados 28 sublevados, entre ellos 10 navarros y 7 guipuzcoanos. Al día siguiente, día 1 de abril, la aviación y la artillería fascista convierten a Sensiomendi en un volcán de fuego y desalojan al batallón Azaña, que lo defendía. El 15 de abril de 1937, de nuevo, como habían hecho en octubre del 36, las tropas fascistas se concentran frente a la resistencia de gudares y milicianos montada desde Udalaitz hasta los Inchorta. Es la puerta que les abre Vizcaya. El 20 de abril, con el pronóstico de cielos despejados, Franco y Mola, que han acudido a Vergara, ven cómo la aviación Cóndor y la aviación italiana, junto a 80 baterías, bombardean sin cesar durante horas las trincheras de los Inchortas. Pero se llevan una sorpresa mayúscula cuando la infantería que han lanzado al ataque es derrotada una y otra vez, hasta que Franco se marcha de Vergara sin ver la conquista de los Inchortas. Después de 2 días, los fascistas recuperan fuerzas y el día 23 de abril se repite la historia. La infantería es de nuevo derrotada.
Cuatro batallones, Martí Artu, Quiriquiño, UHP y Dragones, junto a ametralladoras Aseta y morteros Mai y Rinzi, son los resistentes que frenan su avance. A las 4 de la tarde del 24 de abril, los resistentes de los Inchortas desconocen que el frente se ha roto por Udalaitz. En la tarde anterior, los batallones anarquistas que lo defendían, Isaac Puente y Malatesta, tras soportar durante varios días los bombardeos, abandonan sus posiciones. Parece ser que la causa fue la entrega por parte del Gobierno vasco al Partido Comunista de la rotativa que ellos tenían requisada. Al ver que van a quedar copados, se retiran hacia Ermua y Eibar. Inchorta no fue conquistada, Inchorta fue abandonada. Una vez que los fascistas entran en el gueta, dispondrán de carta blanca durante 48 horas. En ese tiempo, matan a civiles y violan a mujeres y niñas. Anchoni Tellería, después de años de silencio, un poquito antes de morir, contó en una entrevista para Inchorta que fue violada con 14 años después de ver cómo mataban a su padre y a su madre en el caserío donde vivían. La represión fascista continuó con los detenidos de Debagoyena en el frente, decenas de ellos de todas las tendencias políticas, nacionalistas, socialistas, anarquistas, republicanas, comunistas, fueron asesinados, unos sin juicio y otros con juicio farsa. Los batallones UHP, Dragones, Loyola, Itxarcundia y Amaiur concentran a la mayoría de gudares y milicianos de la zona. Los requetés se unen al tercio de Zumalacárregui. El total de personas fallecidas en el Alto Deva se acerca a los 600. Hemos contabilizado 580 y de ellos 120, de estas 580 personas, 120 fueron fusiladas por los fascistas. Las sucesivas derrotas que a lo largo de 1937 tuvo el ejército republicano condujeron a evacuaciones masivas de niños y niñas. La caída del Frente Norte llevó al Gobierno autonómico vasco a organizar una serie de evacuaciones al extranjero. No se conoce el número exacto de personas, fundamentalmente mujeres, que acompañaron y fueron el sostén diario de miles de criaturas. Las localidades de Debagoyena fueron duramente castigadas. Además de los bombardeos y la ruina económica, la dispersión y el exilio. Voy a citar dos reflexiones que se hicieron en el 2005 en unas jornadas que organizó la Asociación Amaika Bide aquí en Donosti, y el tema era, se trataba específicamente de dónde estaban las mujeres, era una reflexión sobre el exilio, pero de las mujeres, y he cogido dos citas porque me parece que acuñan muy bien lo que pensaba y como están muy bien dichas, pues las leo tal cual. Una es de José Ramón Zavala y la otra es de Mercedes Acillona. Da igual que las mujeres destacaran en la cultura del exilio o que entre sus tareas estuvieran los cuidados y el sostenimiento de las familias. Unas y otras fueron igualmente relegadas al olvido. Todo exilio es un camino en el silencio, borrando las propias huellas de la huida, el silencio del miedo, del fracaso y de lo perdido. ¿Cuántos pliegues esconde el exilio de las mujeres? En el exilio se mira hacia adentro, la reclusión, y hacia afuera, la supervivencia. Se confunde la añoranza y la esperanza, la soledad y el horizonte, lo viejo y lo nuevo, lo propio y lo ajeno, lo conocido y lo desconocido, lo seguro y lo inseguro, deshacerse para rehacerse. Esto es lo que tuvieron que hacer nuestras madres, nuestras amamas, en mi caso, después de dejar sus casas, sus propiedades, incluso sus recuerdos, para comenzar un periplo que pondría a prueba su resistencia. Tendrían a sus criaturas, viajarían con las personas mayores, asumirían papeles que jamás imaginaron y algunas no volverían. Las que lo hicieron se encontraron con sus casas saqueadas, viudas o con los maridos en la cárcel, sin trabajo. Solamente el Mondragón, un centenar, fueron despedidas de la Unión Cerrajera. En aquel momento no había sitio para las mujeres de los rojos. Ser viuda o esposa de un combatiente republicano era, sin más, motivo de humillación pública.
raparles el pelo y obligarles a beber aceite de ricino fue una tortura añadida. Sabían cómo vejar a una mujer. Pelonas y sin poder evitar hacer sus necesidades en público, eran obligadas a desfilar a ritmo de tambor. Conforme el Estado fascista se establecía, se promulgó la depuración de funcionarios. Especial mención merece las maestras. Se aplicó una norma depurativa que observaba con celo no solo su militancia política, sindical o cultural, sino toda actitud que se saliera de los parámetros según los cuales debían comportarse. La miseria de la posguerra se cebó especialmente en su educación. Se consideraban superfluas la formación para ellas, más allá de la enseñanza primaria, proclamando que la mujer es un ser inferior espiritual e intelectualmente. La Escuela de Aprendices de la Unión Cerrajera, en Arrasate, inaugurada el 2 de octubre de 1939, solo para chicos, es una muestra de esto. A los 14 años, edad en la que entraban los alumnos, las chicas tenían reservadas otras tareas. Dentro del marco de la cultura católica imperante, su espacio se reducía a la familia. No podemos minusvalorar la represión sobre los cuerpos femeninos llevada a cabo con una especial persecución del aborto o la prohibición de los métodos anticonceptivos, así como la eliminación de cualquier tipo de información sexual que pudiera pensarse. Termino dedicando este documento al mayor ejército de la resistencia, a ese batallón de mujeres inadvertidas pero fundamentales, a tantas que de forma anónima actuaron, crearon y siguieron adelante, a su historia tantas veces invisible y silenciada. Y el otro día oí que se habían organizado unas jornadas en Salobreña y había una chica que no conozco, pero su ponencia se titulaba «Se hace camino al nombrar». Y quiero decirlo para terminar, porque muchas veces, ayer, por ejemplo, en un momento, alguien de la mesa comentó que cuando se habla de resarcimiento hay cosas que no se van a poder resarcir. Y, por ejemplo, puso un ejemplo, pues el saqueo que hubo en las casas, eso es imposible ya, por muy bien que se haga. Y una de las cosas que no se va a poder resarcir es muchas veces el sufrimiento que tuvieron que llevar muchísimas mujeres que no aparecen en ningún sitio, no estuvieron en los batallones, no estuvieron en las trincheras, no fueron fusiladas, no fueron sus maridos, pero ellas se quedaron solas con un montón de hijos y para adelante. Para todas ellas, un fuerte aplauso. Para seguir, me has dejado emocionada. Para seguir, ahora va a hablar Xaviera Muriza, eta berak jorratuko duen gaia, da la Iglesia y el franquismo, la resistencia de los curas, eta la cárcel concordatoria. Xavier. Bai, arratsaldeon. Beraz, ba, beste sermoi bat egitera behartuari nago. Aspaldi ez dut egin, eta oraintxe saiatuko naiz, labur eta aldan igonduen egiten. Gaia mugatzeko eta oso mugatzeko noski, ba, izenburua jarriko diot gogor taldea. Zer da gogor taldea? Eta batez ere, ba, Bizkaian ezagutu eta garatu zena, Gipuzkoara ere harreman handia izan zuena noski, baina apaiz gogor mugimendua izeneko apaizak Bizkaian kokatuak ginen. Eta gogor izen hori dator lema honetatik. Gure dokumentuetan eta gure ekintza orduko sonatuetan erabiltzen genuen lema. Gogorkeriaren aurka gogortasuna. Eta hortik laburturik ba, bihurtu zen gogor taldea edo gogor mugimendua izenekoa. Ni 1965an apaiz egin nintzen, beraz datorren urtean 50 urte. Nire aurretik ere, sumatua genuen, bai seminariotatik, eta bai herrira etortzen ginen udako
harremanetatik, harreman txikietatik, orduan oso mugatuak baitziren joan etorriak eta ibilerak, ba, mugimendua edatua zen, pizkundea edatua zen, antifrankismoa edatua zen, bai politikoki, bai sozialki. Bizkaian batez ere, ezkerraldean eta alde horretatik, mugida soziala, klandestinoak denak, ba, abian ziren. Ni apaiz egin nintzenean zerbait banuen horren susmoa, baina gu seminariotik atera ginen mundura. Eta apaizgoa hartu nuenean, eta nik uste dut impresio hori beste guztiei egingo zitzaiela, harriturik gelditu nintzen, herria ze zapaldurik bizi zen, kanpotik eta barrutik. Kanpotik noski ditaru da zen, politikoki, hemen aurretik izan diren eta guztiak, baina moralki ere bai. Eta moralki, zapalkuntza moral horretan, Elizak eta Elizgizunak zer ikusi handia zuten. Moralki zer da zapalkuntza? Kontzientzien zapalkuntza. Itxitura hori, ertzatze, estutze hori. Orduan, apaiz batek, gehiago ez estutzea, nahikoa zen, apaiz errebelde izateko. Apaizak egin behar zuen, estutu. Orduan, estutzen ez bazuen, maila guztietan, pixka bat lasaitzen bazuen, jendeari pixka bat lasai esateko eta kontzientzia hori pixka bat lasaitzen alegintzen bazen, beste gabe hori apaiz rebeldea zen. Eta orduan horretaz harritu nintzen eta askoz gehiago harritu nintzen apaiz batek, ni sotanata guzti egin nintzen, da bi urte sotanarekin egin nituen, harriturik gelditu nintzen, nahiz eta aurretik zerbait sumatu nuen, nolako autoritatea zeukan apaiz batek. Da batez ere sotanon garaian eta gero ere bai. Nolako autoritatea. Harri-harria. Orduan, Euskal Pizkundea eta ditaduraren aurkako erreakzioa abiatuta zegoena, hamarkada hori izan zen halako iraultza bat, eretago, iraultza bat izan zen kontzientziena batez ere, denbora gitxian, da urte gutxitan, nik ez dut halako iraultzerik, ez dakit iraultza esan daiteken, baina iraulketarik, ez dut ezagutu, nire bizitzan, urte hoietan, urte gutxitan gertatu zen mugimendua behintzat. Eta mugimendu hori, ba, iraultza esaten genion, iraultza itzerioa da, baina iraulia bai gauza askori. Orduan, ba, mugimendu hori guzti hori, bazen, olatua, bazetorren, olatua ari zen martxan, maila politikoan eta maila sozialean ere bai, sozialki grebak izugarria ziren, eta politikoki, ba, pizkundea eta antifrankismoa eta Euskal Herriaren eskubideen aldarrikapena eta eskakizun hori zabaltzen eta gazteri berri bat bazetorren, gu gera Euskadiko gazteri berria ordukoa zen eta Euskal Herriko gazteri guztiak, gazteak eta ezgazteak hori kantatzen duen aho betean. Orduan, ba, apaizok, ba, kontzientzia horretan edo olatu horretan zerbait ekarri edo aportatu nahi genuen, ez genuen besterik egin behar izan, olatu horretan sartzea baizik. Sartu olatuan eta altzen tamainan bultzatu. Zenba ginen, ba, gutxiengoa noski, baina gutxiengo mardula. Orduan, apaizak asko ziren, asko ginen, eta gazteak ere mordua, orain ezten bezala, baina Bizkaien bakarri, ba, 2000 gora izango ziren, baina gutxiengoa izanagatik, gutxiengo handia zen, mardula zen. Ehunka batzuk bai, batzuk zorrotzago, beste batzuk ez hain zorrotz, baina mugimendu horren inguruan, ehundaka batzuk baziren. Eta zer genuen eskaintzeko? Ba, azteko, frankismoaren garaian, ba, estatu konfesionala zenez, eta Eliza eta estatuaren arteko konkordatu eta akordio hoien ondorioz, ba, Eliza nolabait babesturi zegoen, eta babes hori ofiziala zen, frankismoa katolikoa zen, eta interbentzioa, interbentzio poliziala adibidez, ba ezin zen gauzatu gotzainaren, ba, baimeni gabe. Orduan, ba, apaizo zer genuen eskaintzeko, ba, lehen-lehenik lokalak. Lokalik, orduen, herritarrek ez zeukaten lokalik, ezin ziren bildu inun ezertan ezertarako. Baina, apaizen gerizan edo lizaren inguruko lokalak baziren. Eta orduan, apaiz bat, ireki zamarra, eskuzabala, edo ez ikusi egiten zuen apazen, ba, lokalak antzeuden. Zer gehiago eskaintzezaken, ba, mugimendu batera, zetorren gazteria berria antolatzeko modu bat, toki bat, leku bat eskainiz gainera, ba, alako figura bat ere eskainiz ezakeen apaizak, ba, alako konsiliario moduan, artean,
herri gaztedi eta beste eliz movimendu laikoak ere baziren martxan, daba, apaisak egin zezaken, edo zuzenean kristan movimenduari, edo horren aitzakian beste zerbaitan antolatu nahi zutenei, ba, alako itzal bat, gerizpe bat, babespe bat, eskaini, lokalak eta babespe bat. Zer gehiago eskaini genezaken, ba, zer moiak, elizan, ba, orain ere bai, baina orduan elizara etortzea ba, beharrezkoago zen, eta apaisak ba, pulpitu bat edo hitz egiteko eskubide bat zuen, eta bat zuen modua herritarrek ez zaukatena. Orduan gauzarik elementalenak, ba, apaiz baten ahotik entzuteak horrek ondorio eta oihartzun bat zuen, eta gatazkak ere sortzen zituen noski. Orduan hori zen guk eskuan genuen nolabaiteko privilegio edo impunitate bat. Impunitate alde horretatik, ba, gatazka instituzional bat sortu gabe, ba, poliziak ezin zuen intervenitu, txibatua bidaliko zituen, korupera, aneongo ziren, baina Guardia Zibilak ezin zuen intervenitu, eta bar, orduan, ba, tarte hori eta pulpitu hori, ba, baliatu genuen, asko, ba, gauza elemental batzuk esaten hasteko, eta batzuk, ba, gauza gogorragoak esaten hasteko ere bai. Orduan, pulpitu hori, edo, ba, palestra hori, ez zukaten herritarrek, guk bai. Errepresioaren aurkako aldarria edo manifestazioak ere bai. Ze, manifestazioak ilegala ziren denak. Ilegalak ez ezik, zigortuak, jazarriak eta errepresaliatua ziren. Baina nola apaisak estatu konfesional batean ba, intokablea ginen alde horretatik poliziaren guardia zebilen alti, ba, apaisen manifestazioak egiten hasi ginenean, ba, poliziak eta guardia zibilak ez zekiten, zer egin, ezin zuten zuzenean sartu, ezin zuten zuzenean gainera oldartu behar zen, alako tramitazio legal eta bar, eta gainera, ba, alako ez uste edo, sorpresa edo, zerbait nola, ze interbentzio, zer egin behar dugu hemen. Artean, ba, baizek egiten, egin da nago manifestazio sotana eta guzti, eta orduan, ba, poliziak eta guardia zibilak inguruan baziren, baina ez ziren ausartzen ezin zuten agindurik ofiziali hartu, gotzainaren baimena beharko baitzuten, eta horre suposatzen zuen, ba, itzul inguru handia eta gatazka instituzionalat. 1978an, horren adibide nagusi moduan, gertatu zen uda bero bat, Xabi Etxebarritaren hilketaren ondoren. Orduan, nola ezin zen kalean, egiten ziren noski, baina egiten zirenak, ba, jazarriak eta persegituak eta represaliatuak izaten ziren, baina ezin baitzen alago ekitaldi publiko ageririk egin, orduan, ba, hasi ziren mesak agintzen enkargatzen Xabi Etxebarritaren arimaren alde. Eta orduan, apaizik erreakzionarionak ere, herri handietan ere ezin zuen, ezetzik esan, hildako baten arimaren aldeko mezabati, ezin zitzaion, ez zitzik izan. Eta zioten bezain, ba, terroriste baldin bazen, ba, hainbat gehiago mereziko zuen mezabat, edo mezabaten purgazioa, ba, ezin zuen, ezin zuten, ez zitzen, zu mezabat agintzen bazen nuen, ba, mezab hori egin behar zen. Orduan hortik etorri zen, batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan eta Nafarroan ere bai zerbait, baina Bizkaian eta Gipuzkoan, uda beroa, katean etorri ziren Etxebarritaren, Xabi Etxebarritaren aldeko mezak. Ze izaten zen hori, ba, jendea erakartzeko eta joateko, eta orduan Euskal Herri guztitik biltzen zen jendea, eta biltzeko motibu bat zen, eta motibu hori ezin zen debekatu. Bai egin zuten, filtrazioak eta guztiak egiten, baina izugarrizko mugida bat sortu zen. Orduan, ba, iritsi ziren, ba, herritarrak izan ezik, ba, ezin zutela, ba, Eliza hartara inor joan bertakoak izan ezik, eta bar, filtroak eta hori guzti operazio, ba, gogorrak, zorrotzak, baina, ba, egin ezin zena zen, mesak debekatu. Ba, hori, ba, uda oso bat eta udazken oso bat izan zen, gero eta handia hotzen joan zena. Nire lehenengo espetxealdia hain zuzen, hoietako meza batean ez egoteagatik izan zen. Iritsi nahi nuen, Durangon zen, Euskal Herri guztietik bildu zen jendea noski, Bizkaitik eta Hurbiletik gehiago, baina ezin izan ginen iritsi, dani ezin izan nintzen iritsi, ez da hurbildu ere. Baina, ba, sakabanatu bizebiltzen txibatu eta hariko batek, ikusi ninduen, salatu ninduen, da handik etorri zen, ba, izun bat eta izunik nola ordaintzen ez genuen, ba, izunaren ordezko hilabeteko espetxea.
egin gabeko eta egon gabeko presentzia bategatik. Orduan hori, ba, urte batzuk, baditu zuenok oso gogoan izango duzue, izan zela, ez dut esango inflexio puntua, baina aurretik zetorren olatu guztiaren alako gailur bero bat. Ba, apaizok hor, tartean, jakina, ba, elizetan, nola gertatzen ziren, eta inguruetan, ba, apaizok batzuk, askok, izan genuen, ba, alako presentzia bat, gutxienez, ba, jendearen eskakizunari, ba, erantzun egiten ziren, sermoiak ere egin behar ziren meza horietan, eta bar, zorionez ni ondarrora deitu ziren sermoia egiteko, eta ezin izan nuen iritsi, eskerrak pentsatu nuen bestela, ba, han sermoia egin beharko zen, eta zan beharko ziren gauza batzuk, eta geroaren ondorioz, ba, bueno, hori guzti hori, ez da, orduan, batean, egon ez nintzelako, ba, enintzen salbatu, da bestean, ba, egon ezin izan nintzelako, salbatu nintzen. Ba, horrela zen, mugida, ura. Beraz, ba, elizak eta elizgizunak, ba, euren inguruan zeuzkaten, ba, baliabide hoiek olatu horren barruan sartzeak eta jartzeak, ba, bere balioa eta bere ekarpen handia izan zuen. Hori guzti hori, ezi hori, ez dutzen zioan, jakina. Ba, genekin gugu hori amaituko zena, etorriko zen ez dutzen, orain di ez dira usartzen, ezin dute ez dute aurkitu, baina etorriko dira, hasiko dira. Eta bai, noski, hasi ziren noski, baina hori bigarren olatu bat izan zen errepresioarena, apaizen gainera, ba, ezin zen hain zuzenean sartu, Eliza tartean, Eliza ofiziala eta Vatikanoraino tartean zegonez, ezin zen hain zuzenean eta hain, ba, azkar sartu, herritarren gainera bai, baina orduan horre bere denbora izan zuen, eta bagenekien, hemen etorriko da, eta hau, datorren bitartean, aprobetxatu egin behar dugu. Eta hori xe egin genuen alako impunitate ofizial hori, impunitate katoliko ofizial hori baliatu. Baina bagenekin ez dutuko zena. Orduan, ba, ez dutu ziren hozik gauzak, eta hasi ziren, ba, apaizeria eskua sartzen, epaitzen eta bar, eta ba, apaiz batzuek hasi behar izan zuten erbestera, eta beste batzuk ba, atxilotuak, eta beste batzuk torturatuak, eta orduan ba, asko izan ziren erbesteratuak eta atxilotuak eta espetxeratuak ere. Eta horrela sortu zen, ba, Zamorako apaizen espetxea, konkordatu espetxea. Elizaren eta estatuaren historian gutxitan gertatu den erakunde bat, gutxitan gertatu den produktu bat sortu zuen. Orduan, ez zen estatuaren kartzela bakari Zamorakoa, estatuarena eta Elizarena zen. Eta orduan, bien arteko akordioz ailegatu ziren, ba, kartzela hori sortzera apaizentzago. Gehien bat, euskaldunok izan ginen, baina esan ziren madrildarra, galegoak eta katalanak ere, eta kartzela hori 1978an sortu zen, Alberto Gabika, Lekeitiarra Gabika hoge askoak inauguratu zuen, eta hemen txedago, kartzela horretako azkenengo konbatientea, ba, Jon Etxabe, eta handi pasatu ginen, ba, ez dakit orain zenbat, baina, ba, ez dakit, nera ez dakit ailegatu ginen, baina asko. Eta batzu, ba, urte mordo bat egin genuen, ordu bat orain direnekin konparaturi, ba, ez noski, baina, ba, bai, urte batzu, bai. Orduan, ez duten joango zen, eta hori bagenekin, baliatu genuen, eta ez dutu zenean, ba, aukera hori, ba, jarrituko zuen, baina beste modu batera. Eta nik amaitzeko neure interbentzioa, ba, ez dutzen joango zen, eta bagenekin hori gertatuko zena, eta apaizen orduko gogor taldearen ekintzari sonatu nahi izan zen, ba, Derioko, ba, itxialdia. Ba, 70 bat apaizek, orduan gutxingoa izanik, horrelako ekintza gogor bat egiteko hilabetean itxialdia, polizia zinguraturik, 1000 lagun bizi ziren seminario batean, ba, ekintza sozialki, politikoki eta internazionalki ere oso sonatu eta gogorra izan zen, daia hilabete egin genituen, ordezkaritza bat bidali genduen Erromara dokumentu luz eta gogor batekin, Euskal Herriaren eskubideak sozialak eta bar guzti hori aldarrikatuz eta ezikituz eta bar, orduan, ba, hilabeteko itxialdi hori izan zen, horrela, ekintzarik sonatuna, gero horren ondorioz, disko bat ere klandestino bat atera zen, ni ordurako ja kartzelan nengoen, gogor izenekoa, batzuk azpitik entzuten eta Elizara joan beharrean, ba, ura entzunez egiten zuen euren igandetako obligazioa. Eta azkenik amaitzeko, ba, hoiek, ekintza hoiek gogortuz zioa zen enean, ba, estutuz zioan ezia noski, eta artean, ba, asko ziren rebesteratuak, asko ziren atxilotuak, eta ni neu, ba, espetxe luzea gora joan itzen, 5 lagunek
goze greba bat egin genuelako dokumentu labur, baina oso gordin batekin. Eta Euskal Herritik aparte, mila legua bitarte, bertso horietan kontatzen da, ere, ba, epaiketa horren, da motibo horren historia. Eta dokumentu hori, ba, gogorra zen, eta hain zuzen, orduan zegoen, bandidutza eta terrorismoko legea, lei de bandidaje y terrorismo. Ba, azkenean, ba, eskakizun errebindikazio batzuren eta Euskal Herriaren eskubide eta sozial da politiko eta barnen gainean, ba, konklusio hori jazen, estatuari dokumentu horretan ba, deklaratzen genion, berari lei de bandidaje y terrorismo. Hau da, berak egin zuen legea, berari tokatzen zitzaiola, horixe laburtuz, zen dokumentua, jakina, bagenekien, hemen etorri behar du, etorri behar duna. Sentsazioa zein zen, ba nirea, neurea personalki, uzkeri bategatik, ze uzkeri bategatik, eror zintezkeen, edo papel bat arroptu zizutelako, edo norbait kantatu zuelako, edo zure txetik ez dakit nor pasatu zela esan zuelako, ba, atxiloten zintuen, da, ba, urte batzuk harrapatzeko ez zen ezer behar, eta guk hori egin genuen bost apaizo, pentsatu genuen, bueno, egin dezagun, da, ar dezagun, hartu behar den maleta, baina edo nahi duguna esan da, eta ahoari asazgu edo berotasun edar bat eman da. Hau da, dokumentu gordin bat egin. Eta orduan, ba, egon behar bada, egon gaitezela, ez uzkeri bateatik, baizik gauza, ba, zorrotz bategatik. Eta horrela, ba, osegre bat obispo doan egin genuen, ez zen luzea izan, atxilotuak izan ginen, eramanak eta bar, eta ama ostegunera sumarizimoan epaituak, eta biri amabi urte eta egun bat, eta iruri ba, amarna urte erori zitzaizkion. Baina, hauari eta bihotzari eta buruari guztu bat eman da, ez paper inusente baten ondorioz. Horrela hori sentitzen genuen, ze ikusten genuen, bazetorrela gainera, ba, bazetorrela, erpea, atzaparra, bazetorrela gainera. Eta, gutxi gora bera, ba, hori xe da, gutxi, hori ez, hori baina askoz gehiago izan zen, noski, baina ba, pixka bat horrela kontatuta, ba, orduko giro, ditadura gordin-gordinean, ba, apaizen mugimendu horrek, ba, izan zuen bere garrantzia, ba, gu, ibili ginen utzat garrantzia handia, personala noski, historia ederra izan zen, nire apaiz urteak, ez ziren luzeak izan, lazer bukatu baitzen, la urte eskaz, baina beroak, ederrak, olatua gainera zetorren, gorakada izugarria zen, izugarrizko idealismoa zegoen, errepresiora izugarria zen, eta halako aro, sentimentalki edertzat eta handitzat adinare alakusia genuen, gaztea ginen, baina ez ginen gutxi, ez ginen batzuk, herri baten altxakunde bat izan zen, batez ere gazteria berri baten altxakunde bat izan zen, eta gogor mugimenduak, gogorkeriaren aurka gogortasuna izeneko apaizen mugimendua, pa, olatu hortan parte bat utzi zuen, utzi genuen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Eta orain jarraian Iñaki Egañaren tartea izango dugu. Iñaki Egaña Euskal Memoriako kide da, eta berak gaur jorratuko duen gaia, Memorias del Franquismo Abierto y del Franquismo Solapado. Iñaki? Bai, nahiko izenburu pomposoa, eta, bueno, memoriak aipatzerakotan, en fin, zaila egingo zait Xabierren itzaldia entzun ezkero, ez? Memoriazko daudela, biztan da, eta beraz, memoriarekin batera, zehaztasunak, nabardurak, nahiko zaila egiten da, gainera, ba, 10-15 minutotan olako itzaldi batean iaia esaldiak izan beharko liatezke Twitterreko moduan, ez? 140 bat letra besterik ez, eta horregatik ba zertzela da batzuk emango ditut, eta horren arira ba nabardura eta memoria asko ugari dagoeneko daude egon daitezke eta egongo dira, ez? Azken finean, edo azkenean, oraindikan gezurra dirudiarren helburu nagusia egia dela, ez? Nahiz eta ba, 40-50 urte pasa.
eskutuan eta irekian, eta horregatik formato moduan ba, bi zutabe aurkeztuko ditut, bata onean, osea, on eta off pixkatu lertzeko, on irikian frankismoa izan dana eta offean existitu ez den gizartearen bultzada eta, bueno, Xabierrek esan duen bezala, ba, euskal pizkundea neurri batean, ez? Aldez aurretik egongo litzake beste eztabaida mota bat, frankismoa zer den, en fin, nik aipamen bakarra, egingo dudan aipamen bakarra, edo bi, bata izango litzake Franco Areilza Bilboko alkateak esaten zuen bezala, frankismoaren koordinatzailea besterik ezala izan, horren atzetikan gizarte bat, potere hegemoniko ezberdinak egon zirelako, beraz, askotan, zehazten dugu frankismoa Franco irudiarekin, baina egia da frankismo iaia gizarte oso bat estaldu egin zuela alde batetik, eta bestetik bere jarraitzaileak izan zitula, ez? Eta gero bigarrena, ba, betiko eztabaida, ez? Noiz bukatzen da edo amaitzen da frankismoa. Frankismo politikoa, niretzako aria edo itzala luzea da, askotan luzegia, baina ariko naiz bakarrik frankismo biologikoaz, beraz, Franco hil arte. Frankismo politikoa, soziala eta kulturala, askoz luzeago izan daitekelako. Eta irudi horretan, izango litzake on eta ofean egon daitezke bi zutabe horietan, ba, irudi perfektuena izan daiteke aizbarrena, ez? Izeberre batena, goian bueno, ikusten dana eta azpian dagona ba, benetako edo eskutuan dagona benetakoa. Eta gaur egun zailtasunak ditugu, lehen aipatu duan bezala, gezurra dirudiarren ur azpian dagoen gehiena, ez dakit zen baden, eguneko hirurogeita hamarra edo, ba, azaltzeko, ez? Lehengo egunean, orain bururatu zait, lehengo egunean beste hitzaldi batean jartzen nuen adibieteko bat jarriko dizuet. Orain dela 2000 urte, Zizeronek klase batean emandako adierazpena, Diagoras tipo bati buruz, Diagoras horrek esaten omen zuen, ba otoitz egin eskero, ba, Mediterraneo itsasoan otoitz egin eskero, ba, zenbait lagun ba, lur hartu zutela, eta beraiek gidatzen zituzten txalupak eta ba, ezirelako ondoratu otoitz egitearen edo egiteagatik, ez? Eta Diagoras horrek hain zuzen ere erantzun zion, eta otoitz egin zutenek eta hala ere txalupak ondoratu ziren, beraz, ez dakit ulergarria den edo ulertzen dan, esan nahi dudana da, ezagutzen ez dugun historia, askotan ezagutzen duguna, baino askoz zabalagoa da edo askoz handiagoa da. Eta frankismoa esplikatzeko, nik esango nuke, ezagutzen dugun historia askoz potenteagoa da, ezagutzen ez duguna, ezagutzen duguna baino. Zutabe horietan, on eta ofean egon daitezken adarretan edo arlotan, nik aipatuko nituzke bos bat, 10 bat izan zitezken edo gehiago, baina bos bat aipatuko nituzte, eta bata da gizartearena, gizarte Frankoren aldeko euskal gizartea egon zala, arlo guztietan, gure historia ez da Disneylandiako historia bat, baizik eta ba, ezagutzen edo ezagutu dugun historia, beraz ez ezin daukatu zen eta euskal gizartearen zati haundi batek arlo guztietan Frankoren alde egin zuen. Eta oso gertu dugu edo oso gertu ditugu adibide batzuk, hor kanpoan badegu Ignacio Zuloaren eskultuaren estatua bat, fascista hutsa izan zen, Mussolinien aldekoa, Frankoren aldekoa, hor mendian, gazteluan, urgulen gainean, esate baterako, ba,
Jesus bihotzeko ez dakiz zer estatua dago, eta horren egilea izan zen Pedro Muruza, Elgoi Bartarra, Baie de los Kaidoseko gurutzea egin zuen, hain zuzen ere, beste adibide bat izan daiteke Telleriarena, Karal Sol eta División Azuleko himnoaren egileak, enpresarioen artean ba, egon zitezken ba, ezagunenak izan daitezke Frankoren aldekoa, ba, Donostiarra zalako, Agirre Gonzalo, Diario Askoko sortzaileetako bat, zuzendaria, Banko Gipuzkoan horren sortzailea eta zuzendaria, gaur egungo, bueno, garai horretako Agromaneko sortzailea, zuzendaria, baita ere ba, Patricio Etxeberria, Frankok ez dakitzen bat aldiz merituak eta ba, goreipatu bere, euren merituak edo bere merituak goreipatu zitula, medaia jartzen eta bar, Usobiaga esate baterako ba, komunikabidetan, en fin, arlo guztietan aurkituko genituzke Frankoren aldekoak. Hoiek izan ziren, Franko bera, gainera 46tik 73 arte Donostia oporleku bezala hartu zuen jakina denez eta hain zuzen ere ba, Juan Carlos erregea Espainiako izandako erregea bi urte eta piko eman zitula ba, ikasketak eginez ez Donostian eta hortarako ba, gaur egun ez dut esango urrezko letrarekin nun baiten ipinita daude ulertzeko Ibaetako kampusean izena, ba, Juan Carlosen irakasleak esan ziren eta bar. Baina hori da, onean edo on izan zen edo egon zen euskal gizarte bat, baina ofean, of ea itxitan, eskutuan, beste gizarte bat zegoen, ez? Erabat existitzen ezen gizarte bat, eta gaur egun, esate baterako, jakin badakigu, gerra Franco, gerra irabazi ostean, 60.000 inguru euskal preso egon zirela, 50-18 arte, 40-48 arte beste adibide bat, 13.500 kide edo euskal lagun gizon eta emakumeak espetxetik pasatu zirela, eta Franko hil zenean, hain zuzen, 1975-an, 1928 euskal presoak bazirela Espainiako zenbait espetxetetan. Deserriari buruz hitz egingo bagenu antzeko parezido, gerraren ostean 141.000 inguru euskal gizon eta emakume eta aur erbesteko bidea hartu zutela, esan genezake, eta baita ere, ba, lehenengo gerra mundialetik 60. Urte arte, edo 60. Hamarkada arte, 10.000 inguru lagun erbesteko bidea hartu zutela. Espetxeak non nahi, gertu daukagu, atzera jungo naiz, beste adibidea jartzeko, memoria eta nabardurak aipatu behar nituzkelako, azken esate baterako, azken Donostiako Republika, azken bi alkate, Martin Edubago eta Fernando Sasiain esate baterako ba, erbesteko bidea hartu behar zutela. Orain dela gutxi, orain dela urte bete bat edo, ba, Fernando Sasiaini, omenaldi bat, libururekin, hemen inguruan, ez dakit, honi, gela honi edo beste gela bati izena ipini diote, baina 50 edo 60 urte pasa ondoren. Espetxeak oso gertu, Martutenekoa, aldez aurretik Ondarretakoa, eta espetxe klandestinoak. Lehen, aipatu ditut, espetxe frankismoaren aria oso luzea izan dela, baina esan dezakegu ere, espetxe klandestinoiek egon direla azken 30 urtetan. Beraz, horregatik, esaten nuen nik frankismo biologikoaz itzen gonukela. Eta norbaitek ulertzen ez badu, aipatuko diot,
espetxe klandestinoak egon direla Donostian azken hamarkadetan ere, ez esate baterako La Cumbre izeneko etxea espetxe klandestinoa izan da. Beraz, tradizio handiko kontuak gaur egun oraindik. Bigarren zutabea izango litzake sistemarena, sistema berarena, errez, denok ezagutzen ditugun arauak, sistema bakarrekoa, hasiera batean fasismoa, alderdi bakarra, sindikatu bakarra, euskeraren hezkuntzaren jarrera, euskeraren debekua, en fin, oso oso luzea eta oso jakina, baina bide batez ofean existitzen ezen gizarte batean ere, ba Xabierrek esan duen bezala euskal pizkunde bat eta ez bakarrik apaizen kontuan, baizik eta iaia kontu guztietan. Sindikal mailan esate baraterako, 47an, 51an greba nahiko zabalak eman ziren. Horren ostean ere ba, sindikatu berri batzuen sorrera, Comisiones Obreras esate baterako. Egon zan, Bigarren Gerra Mundialaren ostean makia eta bar, baina horren bidetik eta beste hildo beretik ba, erakunde berri batzuk sortu ziren esate baterako ba, Euskadi eta Askatasuna. Baina ez bakarrik mai politikoan, baizik eta mai kulturalean, Oteiza eta bar, ezagutzen ditugunak, mai euskal gintzan, liburu gintzan, toki guztietan, existitzen ez zen gizarte batek existitzen aldarrikatzen zuen, ez? Hirugarren zutabea izango zen ezagunena, zergatik frankismoa hainbeste denbora iraundu zuen, biztan da ba, aliatu potoloak sendoak izan zitulako. Fasismoa eta nazismoa bertan bera Europan, bigarren gerraren mundialaren ostean, baina estatuan, Espainian, jakina denez, esan horrela gertatu, ez? Aliatu potenteak izan zitulako, bereziki estatu batuak izan zitulako Espainiak. Nazio batuek gerraren ostean sortu ziren, Espainia 10 urte beranduago onartua izan zen nazio batuetan, eta bi estatu besterik ez ziren astenitu ez da ezetza bozkatu. Gainontzeko guztiek Espainia nazio batuaren aldeko sarreraren aldeko bozka eman zuten. Belgika eta oker ez banago Mexiko izan ziren astenitu egin ziren bakarrak. Baina horren ostean edo horren azpian ere bazegoen ofean beste mugimendu bat nazio artean eman sana erbesteratuek eman zituzten urratsak toki guztietan, bai Mexikon, bereziki estatu frantziarran eta beste estatutan. Eta lehen aipatu dudan bezala, aria luzea da edo itzala luzea da, eta naiz eta nazio batuetan 55ean Espainiaren sarrera onartu, hala ere Espainian arrazakeriaren aurkako txostena onartzeko pasa izan behar ziren 13 urte, 1978an, onartu zuten, emakumen berdintasunaren gutuna 84an idatzi zuen Espainian, eta torturaren aurkakoa, naiz eta giza eskubideen gutunean 48tik egon, sinatu zuen Espainiak 87an, beraz atzo bezala. Eta tarte horretan ere, pasarte batzuk, nabardura batzuk, zehaztasuna batzuk egon zitezken ere. Galindezen desagerketa, 1946an, Txomin Letamendi tortura zildakoa Venezuelatik Euskal Herriratu zenean, en fin, nabardura zehaztasun asko. Laugarrena, pakearen zutabea izan daiteke,
gogoratuko dezutenez, ba, 64an lelo batekin margotu egin zituzten iaia Euskal Herriko kale guztiak, ez? 25 años de paz. Eta bide batez, parada armadaren, Espainiako paradaren nagusia, iaia 40 urtetan egindako nagusiena eta Euskal Herrian inoiz egindako nagusia Bilbon egin zuten Espainiako armadakoek. Eta egun bereko, urte bereko arraza eguna, urriak 12koa, ba Gernikan egin zan. Baina, eskutuan zegoen kontu bat, beste kontu bat zan. Garai horretan, 40, bueno, hornekin bukat, horrekin gu. Garai horretan, bueno, datu batzuk ditu dalako, datu horiekin amaituko dut. Garai horretan, pakearen urte batzuk lehenago, erroldaren arabera, Ego Euskal Herrian, 20.200 militarrak eta poliziak kokatuak ziren. Beraz, garai horretako populazioaren ehuneko bata koma hirurogei. Izugarrizko kopurua. Gaur egun Euskal Herrian kokatzen da, edo Euskal Herrian esate baterako dago Europako polizien datu altuena, ehuneko 0,7 Europako altuena, garai horretan ehuneko bata koma hirurogei. Bueno, off eta on, bukatzeko off eta on horrekin nik usten dut gerora begira onean aurrean daukaguna da edo dagona da kontakizuna, oraindik gezurra dirudi harren kontakizuna borroka bada, eta ofean gaudenok, ba, helburu bezala eskatzen dugun, ez dut esango gauza bakarra, baina helburu nagusiena dudari gabe egia bilatzea eta hortan gaude. Oraindik Iceberg azpiko aldean aurkitzen garelako. Bueno, eta bost izlariekin amaitzeko eta esandakoa, Josuren hitza izango da oraingoan eta Josuk amaitzen duenean gero galderen aukera izango duzu edo aportazioak edo nahi duzuena kontatzeko aukera. Esan dudana orain Josu Ibargutxiren txanda, bera da portao de la plataforma Baska para la Querellako kidea eta berak hitze egingo du gaur zergatik eta zertarako Argentinako kereila atzo Carlosek kontatu zizkigun Argentinako gauzak eta gaur Josuk kontatuko dizkigu besteak. Josu? Bai, arratsaldeon denori eta mila esker etortzearen. Aurrez gauzatxe bat aipatzea nahi dut. Hil egin zaigu Felix Padin, gure plataformako kide bat, eta denon izenean behintzat bego. Berarentzat gure agurrik beroena bere azken bidai honetan. Eskerrik asko. Nire kideak kontatu dizkizue, ba, atal garrantzitsuak ez denak, ez dago, denak kontatzeko denborarik. Baino atal garrantzitsuak hainbat egieri buruz. Eta egia horiek, Iñaki esan duen moduan orain, zaila da berriz benetako errelatoa ematea. Nik dena dela, hemen alako zertzelada batzuk emango dizkizuet, nahiago dudalako, alizan eskero bintzat, gero gure artean pixkat eztabaida interaktiboa edo sortzea rollo asko gabe, sartu gabe. Kolpe militar baten 40 urteko diktadura baten eta ondorengo impunitatea ez dago bakarrik salatu beharra hemen salatzen dugun bezala. Egia da, hori importantea da, hori den hori plazaratzea.
Baina guk pentsatzen dugu, eta horretarako gaude hemen plataforman, pentsatzen dugu, horrek bere ondorio nagusiana, ekarri behar duena da, erantzunkizunaren eta justiziaren ezartze sendo bat. Honekin esatea nahi dut, kontatzen jarraitzen badugu bakarrik importantea da, berriz diot, ondo kontatzea, eta egia guztia jakitea, egia guztia jakigabe, gero ez dago justizian benetan ezartzerik. Baina gurentzat importanteena da erantzunkizunak benetan eskatzea. Esan dezagun, adibidez, Frankok 1929an, ja, gerra erdi irabazita zuenean, otsailean uste dut izan zela, bere lehendabiziko legerik nagusiena izan zen Ley de Responsabilidades Políticas. Egin zuena. Responsabilidades Políticas noren aurka, noreri erantzunkizunak, errepublika defendatu zuenei, Euskal Estatutoa, ero Kataluniako Estatutoa, hori den hori. Ley de Responsabilidades Políticas jakina, militar garaipen batekin. Hemen etzaio inori oraindik okurritu, ez da trantzizioan ere, 1977an, Ley de Responsabilidades Políticas eskatzea 40 urteko diktadurari buruz. Ez da inori. Hori nahi dugu guk. Erantzunkizun politikoak eskatu egia guzti hau jakin ondoren. Eta horretan ari gara, eta horretan jarraituko dugu, gainera hain zuzen, ba, gure abogatu eta lagun den Carlos Slepoik atzo aipatzen zituen arrazoien gatik. Kereila bat bera ez da ezer, baldin eta ez badu jende pilo bat atzean. Eta gure asmoa da, kereila hori tresna bat izatea, lehendabizi sentsibilizazioa sortarazteko, eta gero mobilizazio soziala sortarazteko. Atzo Carlosek, hemen egon bazinaten, garbi utzi zuen, Argentinan zerbait lortu bazen, eta importanteena Ley de Punto Final de Obediencia de Vida ezabatzea, hemen gure Ley de Amnistia duguna, hori lortu bazen, etzen izan banaka batzuk eta epaile batzuk askenian zerbait egin zutelako. Mobilizazio sozial ikaragarria sortu zelako, urteetan, beraiek uste dut, 11 urteko epe bat, impunitate epe bat izan zutela, 7 urteko diktadura baten ostean. Eta esaten zuen, karajo, hemen 40 urteko diktadura baten ostean, eta ia beste 40 urteko impunitatea. Zaila zaigu benetan. Baina pentsatzen dugu badagoela, alde batetik grina egia hori ateratzeko, eta badagoela bestetik grina batez ere biktimen aldetik, eta biktima pilo bat ditugu hemen, biktimen aldetik benetako egia eta erantzunkizuna eskatzeko. Ez dugu nahi kereila bat pertsona banaka batzuen kontra. Kereila guk garbi daukagu sistema oso baten kontra dela. Erantzunkizun historikoak ere eskatu behar ditugu, zoritxarroz beste pilo bat pertsonak, erantzuleak joan zaizkigulako. Baina badaude pilo bat ere bizirik, eta hori pentsatzen dugu justizia egitetik aparte duintasuna ere ematen diogula hainbat milaka eta milaka biktimeri hau den hau berriz jorratzerakoan. Badirudi gizarte honetan, alako amnesia kolektibo bat edo anestesia kolektibo bat injektatu zigutela 1977-tik aurrera. Eta horre egon geha, 80 urtetan nagian erditapatuta. Pentsa ezagun, PSOEk berak 2007an ateratzen duela Ley de Memoria Historika, 80 urtetara transiziotik, Irurogeta amazazpitik 2007-ra, 30 urtetan inori etzaio okurritzen memoria historikoa jorratzea. Eta jorratzerakoan halako lege txepel bat ateratzen dute, 30 urte pasatu eta gero. Zer egin dugu denbora guzti horretan? Ba, gutxi. Gutxi, eta hori pentsatzen dugu, bain bat erakunde memorialistak ezin dugula horrela jarraitu, eta bat ditugula
esenpluak, Argentinan bezala, Txilen eta beste hainbat tokitan, Txilen orain bertan Bacheletek erabaki du adibidez amnistiaren legea ezabatzea, bertakoa. Zergatik ez hemengoa. Amnistiaren legea denok dakigu zer estaltzen duen, ezta? Kereilarekin gauzatzea nahi du, hori da guretzat gure zergatia. Gauzatu, ofizializatu zer izan den hemen frankismoa. Eta zer den oraindik frankismoak utzitako ondorio latzak oraindik sufritzen ari giranak. Plazaratu nahi dugu, baina hori plazaratuko dugu bakoitzaren lekukotasuna emanaz. Kereila elemento juridiko bada eta bere martxa protokoloa dauke, ez da erraza egia esan, eta denbora luze batez egon behar zara mila papel eta mila gauza prestatzen. Baina gauza, gure ustez tresna importante bada, kereila bat jurisdizio internazionaletik ateratzea. Hemen badakigu, hemengo epaitegiak eta hemengo justizia zer nolakoa den. Normalean, seguruena, estatu guztietan justizia beti poterera erantzita dago, ez da. Baina jurisdizio internazionalak behintzaten manten digu. Halako, tresna importante bat eta duela hilabete demostratuta dago Ginebran gertatutakoa egin diren txostenekin, ez da. Beraz, tresna horrekin pentsatzen dugu, eta denon egia esan, denon laguntzarekin, denon lekukotasunarekin, zeren herri honetan, atzo bertan uste dut, gabean Carlosek esaten zuela, ni seguru nago, desde luego Euskal Herrian, bai, baina estatu guztian ez dagoela herri bat ezer sufritu ez duenik frankismoarekin. Ez dagoela estatu guztian herritxo bat ere frankismoa, eta frankismoaren aurpegi eskasena ezautu ez duenik. Hori atera beharra daukagu, bestela errelatoa beraiek idatziko dute. Gaur bertan, arratsaldean, Claudio Landaren badakizue, Carlos egon dela Claudio Landaren programa horretak. Bertako tipa batzek, ez da inola dauken izena, bertako kontertulio batek, betikoa bota du, ez es un problema de los dos bandos, bi bandoen arazua dela. Eta Carlosek ondo erantzun dio, bibando bai, bibando egon ziren, zorionez, kolpe militar baten aurka, erresistentzia herrikoia eraikizelako, bestela etzegoen bandorik. Nafarroan etzen bandorik egon, kolpe militar utxa eta frenterik ere ez, zoritxarrez, horrela izan zen. Bibando, baina bando biak bai, eta azkenean gerrate bat izan zen hiru urtekoa, baina resistentzia herriko hori suertatu zelako toki gehienetan. Bi bando, baina bat resistentea eta bestea agresiboa. Eta orduan Carlosek esaten dio, hori bi bandorena ezin da parekatu, naiz eta bi aurkari egon, jakin beharra dago, batak kolpe bat eman zuela eta besteek, beraiek eraikitako legalidadea defendatu zutela. Ziaro ezberdin, ez da. Baina oraindik errelato hori horrela mantentzen da, eta mantentzea interesatzen zaie. Horregatik da importantea gure aldetik ere horreli, errelato horreri bueltak ematea, eta bueltak ematea, eta inbakt bueltak ematea. Zeren berriz ere hasi dira historiako liburuak eskoletan eta institutoetan bere kasa egiten, eta badirudi Franco etzela diktadoretxo bat izan, duela urte batzuk Madrideko Real Academia de la Historia ero esan zuena, un senyor un tanto autoritario, eta besterik ez. Errelatoa importantea da, eta errelatorako gauzak guzti horiek maionetan esan direnak, eta esan ez direnak, baina dakizkugunak, importantea da, berriz goian jartzea. Horretarako nahi dugu kereila hori. Garbi dago, tresna dela, garbi dago kereila horrek egin behar duela, lehendabizi berriz sensibilizatu, berriz konturatu, zer egin diguten azkenengo 80 urte hauetan. Sensibilizazio horrekin mobilizazioak hasi, eta azkenean historia, benetako historia, benetako memoria historia, historikoa gure ganatu. Besterik ez, eskerrik asko.
Beno, ba, orain bost izlariek amaituta, orain ordu erditxo bat edo badugu zuen galderentzako, norbaitek komentatu nahi badu zezer. Ahora tenemos alrededor de media hora para preguntas, comentarios, para añadir algo, para que vosotros y vosotras también, si queréis añadir, añadáis. Beraz, hitz egin nahi duenak, mesez, eskualtxatzeko, levantar la mano y mi compañera os dará el micro. Bakarrik hartxo bat, eta aprobetxatu nahi dut, ba, presentatzeko lehen prestatu dudan inguru honetan erregimen frankista biktimak Donostian eragin izan zuen, bitartean lehen ez dut aukera izan, eta bitartean aurkeztu hau. Utzi hor, nonbait agertzen besterik ez. Oh, sondo. Azteko, baten bat? Hortxe, bat, hemen aurrean? Arratsaldeon denori, eta bueno, eskerrik asko denori ba, emandako azalpenengatik. Batez ere Julia Monjeri, zera, bere esposizioa asko gustatu zait, ala ta guztiz nabarmedura batzuk egin nahi dizkizuet. Con respecto a lo que comentabas, Julia, yo creo que hay una parte que es muy importante y que es casi privativa de lo que ha sido el franquismo y que todavía sigue coleando, que es el robo de niñas y niños programado, ¿no? No como algo, digamos, coyuntural, sino estructural y además con una complicidad y colaboración necesaria de lo que fueron las instituciones eclesiásticas, ¿no? De la Iglesia. Eso por un lado. Y luego, hay, yo creo que ya forma parte casi del imaginario colectivo cuando se habla de tropas moras. Entonces, en un momento dado de la exposición has hablado de tropas moras y yo creo que justamente, y uniendo a lo que decía Iñaki Egaña de los claroscuros y de la parte en off y en on que hay de los relatos, yo creo que es necesario hablar de que existieron esas unidades, pero también dejar en relieve que hubo brigadistas internacionales, el mecánico argelino y otros compañeros de Marruecos y de otras partes, ¿no? Donde generosamente entregaron sus vidas a la causa, ¿no? A la causa, a la defensa de la República. Luego, por otro lado, una reflexión que me gustaría compartir con todos vosotros y vosotros es que junto con la querella, que me parece también un instrumento pedagógico a la vez de todo lo que significa desde el punto de vista de la justicia, pero también como pedagogía, que aquí creo que es muy necesario, por lo que comentaba Iñaki, que existe como una corriente hegemónica, no sé si en el sentido garanciano o no, en el que nos hemos quedado con un terreno intelectual muy yermo, con unos compromisos, con unas personas comprometidas intelectualmente, pero muy, o sea, no, digamos, con una masa crítica suficiente como para poder hablar de historiografías pues que visibilizan todo esto, ¿no? De manera que, en vez de existir un memorial o una memoria resistencialista, como existe, por ejemplo, en el Estado francés, pues aquí lo que existen son trazos, ¿no? Por así decirlo. Y, sin embargo, curiosamente, existe un negacionismo que no hace más que reiterar una y otra vez la historia oficial que nos ha sido contada gracias, entre comillas y cursiva, al modelo de transición que padecimos, ¿no? Que ha privado a dos generaciones de conocer la verdad, ¿no? De lo que significa el franquismo y sus consecuencias que estamos viviendo en la actualidad. Eskerrik asko. No, bueno, sin más, gracias, pero comentar que efectivamente faltan aquí en la exposición, faltan un montón de cosas. Quería hacer un poco un resumen de lo que hicimos con el documental, del objetivo que queríamos conseguir, por qué hicimos aquello. Seguramente que en el documental también faltan muchísimas cosas y bueno, pues yo creo que es... En eso estamos, ¿no? En el trabajo por una parte y por otra, pues bueno, haciendo un poco que todo esté en la historia, ¿no? Que nada sea excluido, sin más. Bueno, el trabajo institucional, ya lo ha dicho Josu,
el más potolo es la ley de 2007 y 30 años después. Yo creo que en el trabajo memorialístico, en un porcentaje, bueno, es imposible calcular científicamente, pero yo diría que en un 90 o en un 95% ha sido hecho herri ekimenen bidez, o sea que han sido asociaciones locales, han sido grupos no institucionales, algo que no ha pasado con el fascismo en Europa, ¿no? En algunos sitios también para lavar su pasado, como en Francia, su pasado colaboracionista, pero bueno, pero lo han hecho. Y en Italia también, cosa que, y en Alemania también, pero cosa que no han hecho en el Estado español. Yo creo que hay un poder hegemónico, antes se ha hablado del Euskal Pizkundea que hablaba Xavier, que hubo un on en todo el terreno cultural, político, social, y un off que se peleó esa hegemonía. La verdad es que el combate fue muy desigual, pero en el terreno económico todo ha sido on. Yo creo que hay una continuidad que afecta a todo, no solo a la banca, sino a los medios de comunicación, a todo. Y esa continuidad se transmite. Hoy en día hay una hegemonía que nos podíamos remontar a mucho tiempo. Y por concluir, yo creo que en memoria, en términos de memoria, de apoyo institucional y de una revisión muy crítica de todo el pasado desde los estamentos oficiales, estamos en comparación con otros lugares en el Paleolítico. Yo quería añadir una cosa a esto que han comentado mis compañeros. Yo diría que eso está ocurriendo no solo a nivel de, digamos, de quien se podría pensar que podría poner pegas, o lógicamente por sus intereses y por su ideología, digamos, esa revisión histórica, digamos, estoy pensando evidentemente en el Gobierno de Madrid, en el PP, etcétera, estoy pensando también en este propio país, donde se está en este momento debatiendo qué hacer con lo ocurrido en las últimas violencias, los últimos 50 años. A mí me ponen los pelos de punta a ver cómo hay leyes y hay planes de paz que hablan de violencia a partir del año 60 y se está haciendo aquí un claro parón, o queriendo hacer un claro parón con la violencia a partir del año 60, como si anteriormente no hubiera habido ninguna, ¿verdad? O sea que no vamos, creo que no solamente hay que pensar en de quién vienen esos negacionismos, de quién se cabían esperar, tenemos negacionismos bien cercanos en este mismo país, creo que soy bastante claro en lo que estoy diciendo. O sea que realmente eso está pasando muy cerca de nosotros también. Bueno, ni gai bajarren ellos, eta bizu gauzko frankismo denporak inbentzat zein guztia daugana. Bala hor gai bat izgutze ez dana. Ez da, egiza, ez da fedea, ez da biolentzia. Oztaz ez daia izi gai zen. Nire gal bosta iso da horre behia ezan. Baina gai bat zen, nire asko sufritu nuen da kontzientzia arazo asko sortu zizkian. Alde bat ezik, Eliza frankismoaren alde jarri zaneko da. Nola, Naparroan, Eleizan, Zagristariezan, arma gorda ziren. Zer eragin egizuen Eleizak, altramentuan, eta regimenaren jokabidean. Bez aldetik, gure aldetik ere bai. Gure barrokietako zenbat apaizek laguntzazun eman ziren ez ari. Zenbat ibili ginen kooperatzen. Ni nau armatu ibili izan apaizan nintzela. Burgozko epaizketan esan duen apaizan nintzela eta armatua egon nintzela. Nahi duen provokatu justu orduan, doan dira hendizan apaiz, baina nahi duen provokazu ez zabai da hori. Biolentzia eta fedea. Eta inorizio etzen gai hori. Baina nik usten dut, frankismo denporan, gerra denporan, gai hori dara gai bat, pilpilean jarri zena, Eliza. Eta biolentzia hor elkazuta ibilizia dago. Elkazuta edo alkaren urrean bentsat. Eta nik usten dut, bada da, gai bat, frankismo garaikoa, eta merezi duena, noizbait igutzea. Xabier, agian zu pixka bat
Lehen kokatu agian zeindan bera. Bueno, ni lehen aipatu dudan Jon Etxabe, horixe da. Ta gainera liburu bat zuek Intxorta taldeko argitaratu diozue, Zamorako landan izenekoa, da oso testigantza ona, mardula eta dotore eta elegante idatzia. Hori izan da Jon Etxabe. Eta esan duenari buruz, ba, orduko historia bizi izan genuen, ba, badakigu, Elizaren konplizitate totala izan zela. Esaten dugunean, Apaizen mugimendua, ez pentsa, Apaiz guztiena, ez erdiena, ez laurdenena izan zenik. Gehienak, asko, behintzat, ziren frankozaleak, da beste asko noski bildurrez ere bai. Eta orduan, ba, mugimendua, ozena eta sonatua izan zen, baina gutxiengoan oski, baina gutxiengo nahiko mardula eta nahiko importantea. Baina hori, Jon Etxabek aipatu duen hori, ba, egia da, hori ba, beste gai bada, hitz egin genezake horretaz, hori ere memoria historikoan dago eta jarraitzen du egoten, zaren, oraindik Elizak hor dago eta badakigu Eliza ofiziala nun eta zertan ari den azken hurbil-hurbilan, hori gehi hori, ba, nik ezin dut besterik egin, konfirmatu besterik, baina gehiago ezin diote erantzi eta gutxiago ba, jarretzi horrela da, eta hori da, beste gai bat, ba, gai importante bat, memoria historikoan dagoen eta jarraitzen duena. Bueno, ni bi gauzatxo bat gainiak aipatutakoa. Nik uste dut hemen esker honeko jendia izan du dela, hau da frankismoari esker oso ondo bizi izan du duna, eta hoi nabaritu inberda. Eta Elizaren kasuan, garai horretan, gogor garai horietan alazen ere bai, Elizak ofizialak ondo bizi zen frankismoren pian, baina Eliza ofizialak gaur egunean ere oso ondo bizi da, guztien ekarpenarekin, ezen guztiok ordain duta bakotxetik 200 euro urtero eramaten dute beraien patrikara, jefek, eta tardun, gauzat rekonozitu indesa, eskeroneko jendia dela. Hoi, beha, desgrazia bada, baina, ala da, eta nik uste hori ez zindela astu. Bere papera bete dute, oso ondo biseando dira hoien kabuz, eta hor daude, eta jarraitzen dute batzuk esaten, eta, bueno, ez dega azurruti joan behar, hemen aguantatu behar degun gotxaria, pues, olako adibide fresku bada. Bai, ba, ez gauzatxo dan dire aldetik bintzat, jende animatu, egia esan, azken aldi honetan ari gara nahiko salaketa eta kereila ateratzen. Baina nola hori lekukotasuna bakoitzaren adan, bakoitzak daki bere etxean, bere familian, bere anaiarekin, jaitarekin, ez da inorekin, lagunarekin zertzuk eta bi pasatu dituten. Orduan, bakoitzaren lekukotasuna da importantena, guk ezin dugu besterik egin zuen lekukotasun hori jasoaz gure abogatuen eskuetan utzi eta ba, milaka eta milaka testigantza atera aurrera ba, benetako egia salatzeko eta erantzunkizunak eskatzen hasteko. Atzo Carlosek esaten zuen, eta bueno, egun hauetako prentxaurrekoan ere bai, seguruena, ba, eta espori espero dugu, pare bat hilabete barru, agian berri onak izatea. Berri onak izatea zer da, ba, bueno, imputazio berriak, bideokonferentzia berriak, horrelako gauzak, eta agian horrek den horrek indartuko du hemen ere, pentsatzen ari gara, hemen ere, gutxienez epaitegi batzuetan, ba, zerbait irekitzeko
ba, asmo hoiek berriz jorratu, eta agian hemen bertan ere, komplementarioa izanik Argentinako gerillakin, edo beste edo zein herriko gerillakin frankismoaren aurkakoa, ba, hemen ere agian epaile batzuk topatzen baldin baditugu, hemen ere hasi berriz horrelako salaketak egiten. Badakigu lan mardula dela, badakigu bere arriskuak ere badituala, baina ez dago besterik, mobilizazio soziala ez dago momentuan behintzat lortzerik, baldin eta ondo plazaratzen ez bada, zein izan den errealitatea, impunitatearen errealitatea, zein izan den eta zein den, zeren impunitatea egon badago. Hor daude, ba, jende pilo bat bizirik dirautenak, eta baina kriston erantzunkizunekin, frankismo garaian, eta demokrazia, sasi demokrazia honen garaietan eratzertzuk egin dituen. Orduan, animatu, ba, lekukotasunak ematera. Xabier, amaitzeko, ekarpenen bat, minutuko. Nik amaitzeko, ba, hemen bost lagun gaude, eta orduan, ba, onelakoetan, ba, laburtu egin behar dira gauza, baina onelako forua, ba, toki txikia guatan eta bar, ba, memoria bat badago, ba, memoria historikoa, baina beste memoria bat, oraindik bizi garena gaude. Behintzat duela 50 urteko, ba, protagonista aktiboak izan ginenak, orduan, ba, desiatzen nik behintzat pozik egon honitzake, ba, orduko garaiko, ba, xehetasun gehiagoz eta alako nabardura gehiagoz eta detaile eta ba, pasadizo gehiagoz kontatzeko, hori entzuteko gogoa, ba, nik asko estimatuko nuke, orduan, ba, urteetan aurrera goaz, da, beraz, ba, historia bizia ere, ze historia bizia da, bizia da, oraindik, baina urteetan aurrera goaz, eta urteetan aurrera doazenei, kontatzeko modua duten bitartean, ba, entzuteak, niri esateak eta kontatzeak ilusio handia egingo liake, baina uste dut, memoria entzuteko eta bizi diren entzuteko gogoa ere behar dela. Eta horregatik, ba, gaurko hau asko eskartzen dut, eta nahiko nuke, ba, hori, ba, herrietan eta abar, ba, zabaldadin eta gehitu dadin, zeren urtea gaurera ez duaz alperrik, eta bizi garen non testigantza entzutea, ba, uste dut importantea dela. Ni baino zaharragoak ere badaude hitz egiteko moduan daudenak, lehenagoko garaia dituztena, baina nik ere ia 50 urteko historia konta dezak. Beraz, ba, hau, ba, gauza posgarri bat da niretzat, baina zabaldu da dela memoria historikoa, memoria bizidunetara ere. Bueno, aurrean esan dakoari, insistetzea, inguru honetan, ba, jarraitu behar dugu, hauetako ekimenak beharrezkoak dira, zabaldu behar ditugu esperientziak, gu, ja, dinan, frankismo bai jaio nintzenean 49an ja aurreratuta zegonez, noen ezagutu frankismoko garai gogor hoiek, fusilamenduak, garai hoiek ja pasata zeuden, baina hala guztiz ere ezagutu nuen nahiko zoritxarre ezagutu nuen aukera izan nuen hori, baina belaunaldi berriak ez dut ezagutzen hori, eta gure beharra da horitako ekimen hauen bitartez eta gure erakundeen bitartez zabaldu ezagutarazi eta nubait sortu eta gogoratu hor gertatu zena eta nubaitek presioa egin sistemari, ez bakarrik hori Madrilen, bertan ere badaude erresistentzia ipintzen dutenei, eta hoiek nunbaiteko presioa egin eta mai inguruan ipini nunbaiteko realitate hori eta ezagutarazi benetako frankismoa suposatu zuena eta kolaboratu jakina noski aukerak nunbaiteko orain aurrean ditugun aukerekin adez Argentinako kerillarekin hori oso berrezkoa da zoritxarrez ia une honetan bide bakarra da baina en fin espero dezagun etorkizunean beste bideak irekiko dirala baina zentorretan nunbait gure beharra da gure lana da hor nunbait zentzu horretan aurrera jarraitzea eta gure apoioa nunbait ematea hori izango litzateke nere mezua. Julia. Bueno, yo un poco repitiendo, pero incidiría un poco en la importancia y en la necesidad de los testimonios, tanto de ellos como de ellas,
Desde Inchorta, desde el principio, desde que nació la asociación, que yo no estaba todavía, pero aquí está Juan Ramón Garay, que ha hecho un esfuerzo tremendo, y uno de nuestros ejes importantes ha sido eso, la recogida de testimonios, tanto en libros como en DVDs, para que no se pierda, porque la edad de las personas que fueron testigos de todo lo que pasó está en un nivel altísimo, nos quedan poquísimos. Nosotros en la asociación, todos los testimonios, tenemos una gran cantidad de testimonios recogidos, pero en cuestión de 5 años se nos ha ido un montón de gente, y en los próximos, pues lógicamente por la edad que tienen los testigos, pues se nos seguirán yendo. Eso por una parte. Y por otra, animar de alguna manera pues a cada persona en el ámbito en el que esté, a sacar un poco de esas, como decíamos ayer, ¿no?, de esos mantras que se van repitiendo: no se puede hacer nada, esto es lo único que quieren ahora otra vez, qué pesaos. Lo que hemos dicho muchas veces, incluso la propia gente joven o más joven, o a mí también me pasó en mi día, en mi momento, ¿no?, cómo a veces el oírle a tu abuela o a tu abuelo o a tu tía o a tu vecino es un poco, wow, está la guerra otra vez. Y luego cuando eres más mayor te das cuenta, jo, ¿por qué no escucharía mejor?, ¿por qué no apuntaría?, ¿por qué no? Y entonces, bueno, pues un poco no sabemos cómo hacer para traer a la gente joven. Tendremos que, no sé, montar un festival o... Pero bueno, pues cada persona en el ámbito que pueda, creo que... Y voy a aprovechar, si hay alguien de aquí, de las instituciones, pues que las instituciones también tienen algo que hacer, ¿no? Que no solamente es poner el petachito y tal, pues bueno, la gente que estamos en las asociaciones trabajamos altruistamente, hacemos lo que podemos, sabemos que no llegamos, no somos personas a veces que tenemos ni grandes estudios ni grandes posibilidades, pero bueno, con lo que tenemos, pues aquí estamos para aportar nuestro granito de arena. Eskerrik asko. Bueno, amaitzeko eta Josuk esandako idei nagusiari helduz, eutxiz, impunitateari hain zuzen ere, nik usten dut hitz potoloa da, nik hitz egin dudanean frankismo biologikoaz aritu naiz, baina politikoaz eta sozialaz luze hitz egin genezake, ez. Impunitatea nik usten dut da ari nagusiena, ez dut esango ari bakarra denik, Josuk aipatu duen bezala, 1939, 1940 Frankok indultatzen du edo amnistiatzen du bere aldekoek egindako dana, 1977, urriaren 1977, beste horren beste, Ley de Amnistía deitzen diogu askotan, baina ez da horrela izan, gogoratu besterik 41 euskaldun ez zutela amnistiatu, baizik eta kanporatu, erbesteratu, estrainatu, eta preso politiko batzuek, anarkistak eta komunistak, 80. hamarkadan atera zirela, ez? Eta Suarez zen garaitik gaur eguneraino, beraz, Espainiako konstituzioa onartu zenetik gaur eguneraino, Espainiako gobernu ezberdinek 18.000 inguru pertsona indultatu egin dutela. Gehienak, enpresaburuk, goi mailako narkotrafikanteak, torturatzaileak, galeko guztiak, dakigunez, en fin, beti bezala, edo azken garaietan bezala, ari nagusiena ulertzeko jarrera, alde bateko jarrera impunitatea dela, ez? Josuk aipatu duen bezala. Bada besterik, nik uste dut bostoi txalo handi bat, merezi duzu eta mila esker etortzagatik. Mila esker zuei ero.